Talde modu esango neke, guretzako balizuzkoa guztiz izan dela barroka euskara zikiaz. Horrez esango nire dugu, bueno, hizkuntza, ama hizkuntza erabili dugule, eta ama hizkuntza, gure ama hizkuntza honek, epa da, pola beren balizua edo zerekeko. Kultura arloan, bizitza arloan eta edo zein arloan ez da. Erronketa herriko bat da gure musika beste herrialdetan ezagutaraztea, jotzea. Hor ikusten dugu guk, daukagula erronka potente bat, ezta. Ba, Euskal Herritik kanpo, hasi gara ja jotzen kanpoa, baina, bueno, ezagutarazi nahi dugu gure musika. Erronka potentena orain eta motivazio puntu aldetik, Miribilla da, martxoaren 28an, eta, bueno, horretarako gaude lanean, eta egunez egun, eta horra goaz. Vale.